Ekipamentu berri honekin nolabait nik izango nuke giza zerbitzu, oinarrizko giza zerbitzuen deszentralizazio prozesuari amaiera ematen diogula. Lehenengo momentu batetan udaletxetik nolabait foru kaletik erromora jaitsi ginen, zerbitzu hauen bulegoak zabaltzen, gero urgulen zabaldu dugu Algortako erdigune horretan, eta orain Andramarira gatoz, Andramariko gune horretara, auzo honetara, eta beraz nik esango nuke importantea dela azken batean deszentralizazio prozesu hori amaitzea, nolabait auzoki zerbitzu bat emateko helburu horrekin, ezta. Kasu honetan 5 bulego zabaltzen ditugu, eta hemen gune polibalente bat ere osoari nolabait zerbitzua emateko. 200 eta ia 40.000 eurotako inbertsioa garatu da hemen, eta azken batean egun eta 80 metro karratu Andramariko zerbitzuari eskaintza edo erantzun egoki bat emateko helburu horrekin. Bulego hauen bitartez argi izan behar da nolabait lehioa zabaltzen dugu, administrazio guztiek ematen duten giza esparru horretan ematen duten diru laguntza guztiek tramitatzeko momentuan, eta baita ere, adibidez, etxeko zerbitzua, asistentzia domiciliarra ditzen den horre ere kudeatzeko momentuan, edo beste zerbitzu batzuk emateko momentuan. Beraz, nolabait, udala eta giza zerbitzuak auzoari hurbiltzen ditugu, eta horren bitartez nik uste zerbitzu bat ematen dugu.